Unibertsitatean aurre matrikulatzerako orduan euskara azterketako emaitzak behin-behinean aintzat ezartzeko eskatu dute zenbait gurasok auzibidean, orain baina Bilboko hainbat auzitegik aintzat hartu dituzte gurasorien eskakizuna. Testu inguru horretan bihar hasiko da unibertsitatera sartzeko probaren ezohiko deialdia eta 2300 ikasle inguruk egingo dute. Eusko Jaurlaritzak hezkuntzako 100 eragile ingururekin batera eskola bikaina denontzat mailaren proiektuak aurkeztu ditu. Datorren ikasturtetik aurrera progresiboki zabaltzen hasiko dira eta adostutako 9 proiektuei esker zenbait jarduera zehatz bultzatu ahal izango dira hezkuntza sistemaren esparru estrategikoetan. Besteak beste, ikasle berrientzako harrera eredu komunaren diseinua edo ikastetxeen autonomia indartzeko proposamenen garapena. Gustatuko litzaidake azpimarratzea lan egiteko modua bera, ezta? Kolaboratiboa izan dela, benetan pentsatzen dugulako etorkizuneko hezkuntza politikak definitzeko eta sakontzeko eta garatzeko modua hau izan behar duela. Eta Sufluviala ez plataformak salatu du 7 kidek 600 euroko izunak jaso dituztela pasaden urriaren 16an, Bilboko Foru Jauregian Sufluvialaren aurka egindako ekintzengatik. Desordena publikoak egozten dizkiete eta proiektuaren aurka egiteko dei egin diete jendeari asteburuan Leioako Artatza Parkean egingo duten kanpaldian parte hartzera. Arratsalde on eta ongi etorri. Euskal Herria Bilduk mobilizazio nazionala deitu du azaroaren 14ako Bilbon, esperantzaren alde eta autoritarismoaren aurka. Horren berri eman du Arnaldo Otegik, EH Bilduko idazkari nagusiak astelehen honetan Donostian. EH Bilduk mobilizazio nazionala deitu du azaroaren 14ako Bilbon, esperantzaren alde eta autoritarismoaren aurka. Arnaldo Otegik EH Bilduko idazkari nagusiak agerraldia egin du astelehen honetan Donostian. Alderdiko hainbat kide bildu dira egoera politikoaren inguruan hausnartzeko, eta bilera horretatik ateratako gogo eta helarazi du. Balantzea egin du Otegik eta gaur egunera arte gertatutako hainbat aldaketa estrukturala aipatu ditu. Gogora ekarri du Kongresuko euren tesia, burujabetza gehiago arazo nazionala erdigunean jarri, politika neoliberalak borrokatu eta autoritarismoari aurre egin. Eta uste dut guztietan aurrera egin dugula. Segurazki batzutan intensidade gehiagorekin, beste batzuetan baino. Baina guretzat balantzea oso baikorra da, oso emankorra da. Arazo nazionala eta proiektu nazionala erdigunean daude. Eztabaida politikoaren erdigunean daude. Eta gauza bat esango dizuet. Datozen hilabete urteetan, oraindik gehiago egongo dira erdigunean. Gehiago esango nuke, autoritarismoaren marra eta antiautoritarismoaren marra arazo nazionalaren inguruan ere edukiko du bere konkrezioa datozen hilabete eta urteetan. Adierazi dutenez, alderdian estatus politikoaren inguruko eztabaidak mantentzen ari dira, eta akordio bat erdiestea zaila izango dela ohartarazi du. Dena den baikor daudela eta lanean jarraitzen dutela iragarri du. Zentzu horretan esperantzarako deia egin behar dela azaldu du. Idazkari nagusiak nabarmendu du euren helburuak betetzen hasi direla, eta horren bestez pozik daudela, eta ziurtatu du datozen hilabete eta urteetan arazo nazionala erdigune politikoan egongo dela Euskal Herri osoan. Irungo San Martzialen bezperan alarde parekidearen 30 urteko ibilbidea eta gaur egungo egoera aztertu ditugu. 1986ko lehen berdintasun eskaeretik gaur arte, mugimenduaren bilakaera, udalari egindako azken eskaera eta oraindik irekita dagoen eztabaida jorratuko ditugu jarraian datorren analizian. Aurten ez da edozein San Martzial izango Irunen. Alarde parekidearen aldeko mugimenduak 30 urte bete ditu. 1986an emakume talde batek lehen aldiz jo zuen udalera alardearen ordenantza aldatzeko eskatuz. Emakumeek ere gizonen baldintza beretan desfilatu ahal izateko. Eskaera arketzuen fruiturik eman. 2 urte geroago 1988an Irun bi alarde izaten hasi zen. Tradizionala emakumea kantinera gisa baino onartzen ez dituena eta alarde parekidea parte hartu nahi duen orori irekia.
Harrezkero 3 hamarkada igaro dira, eta gatazka ez da desagertu, aldatu da ordea. Hasierako urteetako tentsioa, irainak eta erasoak atzen geratu dira neurri handi batean, eta alarde parekidak bere lekua egin du hiriko jaietan. Urtez urte hazten joan da eta gaur egun 2000 lagunetik gora elkartzen ditu desfilean. Baina antolatzaileek diote arazoaren muina ez dela konpondu. Izan ere euren ustez alardea historikoki udalak antolatu izan badu ere, gaur egun erakundeak ez dio ardura horri heldu. Horregatik aurten berriro eskatu diote Kristina Laborde alkateari Irungo udalak udal alarde parekide bat antola dezala. Martxoan eskaera ofiziala aurkeztu zuten, eta maiatzean duela 30 urteko irudia berriz ere errepikatu zuten. Udalbatzara itzuli ziren oraingoan ere aldarri berarekin. Eskatzen dugu udalak beti berea izan duena berreskura dezala, alardearen antolaketa. Mendez mende udala izan zen alardearen bermatzailea. Gaur egun, haren absentzia ez da neutraltasuna, utzikeria baizik. Legeak argi dio. Erakunde batentzat berdintasuna ez da aukera ideologiko bat. Lege bete beharra da. Haien mezua argia da, berdintasuna ez dela aukera politiko bat, erakunde publikoen bete beharra baizik. Era berean duela 3 hamarkada lehen urratsa eman zuten emakume eta gizonei aitortza egin zieten. Haien esanetan ausardiari esker resistitzen da gaur egungo alarde parekidea. Haien duintasunari esker, orain 2000 lagun baino gehiago gara elkarrekin desfilatzen dugunok. Udalaren laguntzari gabe, alarde bizia, hunkigarria, alaia eta gero eta handiagoa sortu dugu. Bestalde kritikatu dute Emakundek eta Gipuzkoako Foru Aldundiak alarde parekidea babesten duten bitartean, Irungo udalak oraindik ez duela bere gain hartu antolaketa. En el presente tenemos una buena relación y lo importante es seguir avanzando desde el respeto, la convivencia y el reconocimiento mutuo. Seguir trabajando para que nuestras fiestas sigan siendo cada vez más un espacio de encuentro, de convivencia y de disfrute compartido. Este grupo municipal y este portavoz en concreto recibe a ambos alardes en su entrada en la Plaza de San Juan y aboga por esa convivencia y respeto que debe reinar el día de San Marcial. Emakume eta gizonen arteko eskubide berdintasunan oinarritutako etorkizun bat nahi dugula argi dugu EH Bildutik eta horretara hurbiltzen gaituzten politikak behar ditugu. Bide horretan argi dugu udaletxeak alarde parekidea antolatuko balu, emakume jaietan eta konkretuki alardean parte hartzeko dugun eskubidea modu argi eta sendoan defendatuko lukeela udalak. Beraz, aurtengo samartzialak berriro erakutsiko du Irungo errealitatea. Bi alarde, bi eredu. Bata tradizioaren izenean emakumen parte hartza mugatzen duena, bestea berdintasunen oinarrituta edonori irekita dagoena. Eta 30 urte igaro diren arren herritar asko galdetzen dute. Noiz antolatuko du Irungo udalak herritar guztientzako alarde publiko bakarra eta parekidea? EHZ Festivala ospatu da asteburuan Arberatze Zilekoan, 30 urte bete ditu aurten jaialdiak eta milaka izan dira bertaratutakoak. Pasaden asteburuan EHZ Euskal Herria zuzenean festivala ospatu da Nafarroa beherean Arberatze Zilekoan. 30 urteko ibilbidea bete du aurten jaialdiak eta 3 eguneko jaialdiarekin ospatu berri dute. Ohiko formatuarekin jarraitu dute aurten ere autogestioan eta auzolanean jorratzen den jaialdia. Euskal Herriko eta kanpoko musika taldeak izan dira eta egitaraua, tailer, ikuskizun eta hitzaldiekin elikatu dute antolatzaileek. Ostirala, Sistor of Down taldeak eta Siguanaba DJak irekizuten eta Shak, Niko Etxart eta Papa eta Ketekaies taldeek jozuten besteak beste. Erasoen kontrako protokola aurkeztu zuten ere jaialdiko antolatzaileek. Larun batean, Bele Jonkas eta Merina Gris bezalako taldez gozatu zuten bertaratutakoek. Hitzaldien aldetik aurreta gazteen transexualitatea, loditasun politikoa eta kontrol mekanismoak eta Palestina, arrapa eta askatasunaren inguruan aritu ziren besteak beste. Bilakaren ikuskizuna egon zen ere beste batzuen artean. Igandean, Marabillak eta Olaia Sound Systemen kontzertuak egon ziren eta Martzelinaren ikuskizuna ere. Bat-bateko ekaitzarengatik igande arratsalde eta gaueko egitaraua bertan bera geratu zen. Antolatzaileek eskerrak eman dituzte artista, antolatzaile eta bertaratutakoek izandako joera arduratsuagatik eta egoera ulertzeagatik. Maris Urruti aktoreak Marilyn Monroe imitatuz zorionak zuri kanta besteen hasi zen ingelesez, baina euskarara pasa zen azkar EHZ-etan euskaraz egiten dela aldarrikatuz.
Ana Jaunarena eta Xalbat Altzugarai antolakuntzako kideen hitzartzarekin jarraitu zuen ekitaldiak eta belaunaldien arteko lanaren inguruan aritu ziren. Ondoren Porrotxe eta Xabi Solano igo ziren oholtzara eta ikusi mendizaleak abestia jo ondoren Epo Itaitaia abestiarekin dantzan eta kantuan jarri zuten plaza guztia. Irantzu Idoate eta Aira Aizpuruaren bertso sortarekin bukatu zen ekitaldia. Daizu, emaidazu eskua, izar batek zerua. Iker, onde, urta askotako? Non, zelan? Ondo, bai, zirkura ia eskintzen dugu zuen. Elguan, elurra izotza, jolasean, putzutan saltoka. Gauean, bidea iluna, basoan galdu ginen. Iker Galarza, eskerrik asko Amaika karpa eder horretan hartzeagatik. Bai, ez da ezer, plazerra. Gu beti komunikabidek jarraipen pixkat egiten badigue, gu pozik. Azken finean gure zirkoak egoi behar du, ez? Jendea enteratzea, eta hortako behar zaituztegu, denok, bai. Lehenengo asteburua hemen Bermeon zelan nuian da? Ondo gunda, ni pixkate faltan botatzen ditute helduak, kuadrilla gure adineko kuadrilla gumerik gabe, bikotiak, batzuk etortzen dira, baina bai, inguru honetan ez dakit zergatik batzuk, igual 10 bat ikusten duzu, 6 umeekin etortzen dela, eta beste 3 gurasoak aprotxatu du, kafe hartzeko edo erosketak egiteko edo ez. Batek ume pila batekar eta besteak, joder, bai, kostatzen da jende heldua erakartzea zirkora. Zelan konpondu ala hori? Jo, ez dakit, bidea, hasiera ere gertatzen zintzaigun, igual leku guztietan, baina da, pixkate ez hitze kontuare bai, ikustea guk insistitzeak gurean. Guk badakigu, infantilagoa egingo bagenu gure zirkoa, igual jende gehiago etorriko litzakela, umeak oendik eta gehiago, eta zen baino saiatu, egiten dugun horri eusten. Hasieratik egiten dugun horri gure zirkoa aldatuko zen, baina hasieran gendun ez dakit, hemen arnasten dan, zera hori, ez dakit nola definitu, baina horri eusten. Eta orduan, hemen atera diran, bi ama horiek, esango die beste, joder, bera ze galdu duzuen, ze pena, pasako zenuten de puta marra, eta benetan merezizun gure zirkoak, eta joan behar zarete zuek, gu geratuko gara umeekin parkean, eta segi zuek kuadrilan zirkola, eta hori hola izaten da, poliki. Eta aipatu behar da ikusita gure zirkoa, ez dela bereziki infantila egiten duzuena? Ez horregatik. Eta batzetan, abesti gehiago, abestiak ondo daude, jazta, bere neurrian, txikienek ere oso pozik egituen kalian gora, kalian bera, guke bai, eta jazta, bale. Baina gero, kalidade bat bermatu nahi badezu, numero batzu, bere seriotasunakin, bere artearekin, eta bere guztiarekin, musikakin, argiekin, eta bat, gui ateatzen zaizkigun bezala numeroak, ez dago beste zertan aldatze pentsatzen hasteik. Jongo gara atzera Iker, 9. edizioa da nola bizatzeko, nola sortu zen proiektu? Azkenean berrogeiko krisi etortzen dela esaten du, ez da, ni ja 40 urte egitean ninduan da esan ez diot utzi behar krisiari etortzen, ni ja pareta jarriko eta frente aurre egingo diotez. Ez dakit, beti buruan nebilkin zerbait izan. Urte asko zian ja, herri-zerrin nenbilela, antzerki egitez aparte, paiasoak eta egiten, beti izaten genuen, zirko bat, egun batean zirko bat, ez daukago gure zirkorik. Pena da, zirko italiano, beste zirko aleman, zirko amerikano, eta Euskal Herrian ez dago zirkorik. Euskal Herriko zirkoa izan ziteke, baina gure ez gendu nahiko izaten, hau edia eta jazta esan dutelako, gure zirkoa garri genion izena eta holaxi izan zen. Barru honek honek badu, zerbait diferentea badu historia, badu, hemen komentatzen duguna, badu egiazko zerbait, egiazko den zerbait. Ez da, pantailak eta gaur egun zirkotan ikuste dituzu, pantailak eta oso sofistikatuak eta bar. Gero eta teknologia gehiago sartu zirkoaren nik uste zirkoa berak galdu egiten duela, ez? Bueno, estiloak dira, baina bai.
zirko bat ikusten denean, handia izan, txikia izan, sartzen saiatzen naiz. Eta kasu honetan izenak berak esaten duen handi batean, gurea denona ere bada. Bai, eta horrek errespetu puntu bat ematen du, hemen igual sartu aurretik amama bate igual esango izu. Ondoin, como esan ez bezala, gero hemen etorreko dira, pedir cuentas, ez, claro, oso bere egiten dute, eta arro sentitzen dira. Hona ez atoz, espektakulo bat ikuste, espektakulo hon bat, gero toma, gaina euskalduna da. Eta Euskal Herritarrek sortua, eta osatzen dutena, de puta madre, bai. Eta sorrera horretatik esan dugu 9 edizio, ze egoeratzen dago gaur egun gure zirkua? Hasieran bezala amak esaten di batzutan, zeinik esanik, behatzi urte eta hondik, bai. Bretena pentsatzen gendun, zerbait ganorazkoa nahi gendula, ez gendula, 40 urtekin ez tezu egiten aventura de verano bat, ulertzen, esan nahi duna da, lan egiten dugula, etengabe lanian nahi gala, numeroak aldatzen, sketchak, kasi jende igualtxuarekin, jende behera dabil, gauza diferenteak entrenatzen, igual urrungo urterako, baina igual ez dago urrungo urterako, baina bai birako, eta baina segiz, mendi 2 urterare hemen ibiliko gara, eta segi gauzak egiten eta bida. Eta azkenen, kakotxa artean, lujo txiki bat da, ze denok, neurri handi baten, etxetik nahiko gertu gabiltza lanean. Zirko batean, mugitu itegea, batetik bestea, kanpoan loitea tokatzen zego, denok etxetik gertu gabiltza. Eta aipatu duzu euskalduna, gure zirkoa ez litzateke ulertuko euskara barik. Bai, bueno, ez dut gezurrik esango, beste etxe guztitan bezala, hemen ere, bi azten dianen futbolaz diskutitzen, eta erderara pasatzen dira, eta ematen dut ikastolan gaudela, tu, zer, ke pasa, a ber, ez, bueno, hoxe, herri honetan daukagun gaitza hori da, batzutan zerbait hobeto esplikatzeko ematen dula castellana pasa berriala, ez da, baina, bueno, saiatuko dugu, hortan, gainontzeko borrokan kontaketzez bagaituzte behintzat, eta bai, eta euskara zehatzen. Eta euskara zaire dela, nola ikusten duzu euskal kulturgintza? Zeinik esan, estadioak betetzen nahi dira, ez? Futbol zelaiak eta betetzen nahi dira. Oain makro jaialdiak egiten dira, ez du ematen talde baten kontzeptua da nik, baizik eta makro jaialdi hori lehen esaten arrotasunez itzen gendun, ez da? Arro sentitzen nahi zen munduko beste puntan baten, igual esango du norbaitek, koño, euskalduna zer egiteko gai dien, ez da? Ze gauzak egiten dituzten, eta, ostia, ez da erresa. Mamez bi aldiz betetzea. Etorri da dira beste bat eta haber egiten duen, ez? Alde hortatik, oso ondo, guain, pixka bat eutxin behartzaio. Eutxin behartzaio eta oinak lurrean euki, beste talde txiki pila bat daude, beste konpainia pila bat daude, bai zirkuan, bai musikan, pentsa zirkoan ere, kalean dabiltzan bikoteak, zirkoa dantza egiten, disiplina diferenteak, antzoki txikietan, handietan, elizataritan, jaietan, kulturasteetan, pixkat denontzako egon behar du, zen uste denontzako publikoa badaola. Orduan, bueno, eta gero, baina gauza horik ez daude gure esku esan guk segi behar dugu hau iten. Baina hasierara bueltatuz, elkarrizketaren hasierara, pixka bat gurasoak, bendadenak bezala parte izan behar du. Umearen parte izan behar du. Parkera juten denean bezala, umea segi parkera jolastea, eta ni hemen gintonik egin oso guztuan dago, tarteka hori ondo dago, baina umeak ere nahi duzukin parkean ibili edo, baloiarekin hor ibili edo, zurekin ondatzan jolastu edo, umeak ere nahi du bere gurasoarekin zatu, edo bere gurasoarekin zirkola jun, eta ez beste baten amakin, ez? Orduan, bueno, hori horrek etxetik hasi behar du, ez? Eta ez dugu aipatu, baina zirkoan paiazoarena egiten duzu, pospolo paiazoarena, nola ikusten duzu paiazo gintza eta humore gintza? Komedia egiten danean, antzerkian, telebistan, produktuak igual, oso eskartuak direla publikoaren aldetik, baina,
eraberen esango zuten, igual, disiplina zailena dela, esan egite, oso zaila da. Tonteri bat asmatzea eta tonteri bat kutre ez geratzea, eta tonteri horri punta ateratzea, eta tonteri horrekin jenderi barre inaraztea, ostia, guk lan asko egiten dugu, eta gu honekin, eta gu esketxo batekin jende aurrera ateratzeako buelta asko ematen dizkiogu, eta asko ensaiatzen dugu, jende ez da imaginatzen, zertarako ensaiatzen duen asko, gero publiko aurrean eman dezan, nahi gabe ateratzen dela. Eman dezan, erdi improvisatua dela, eman dezan, ganberrete batzuk diala. Ganberrokeria horiek oso ondo ensaiatuta daude. Eta horretaz ere garela aurrekoan Jose Maria Gerretxe egon zen Jamaikan. Eta galdetu genuen gure zirkoaz. Eta hau zera esan zuena. Iker Galartza eta Pospolo sortu dutena, hori magia da. Ni Pospolo hori esan jo, baina Pospolo nola biatu zinean zuertan? Pentsa, ez pailazo talde bat sortzea zer suposatu dezaken, ez? Zirko bat, alzuten hori antzoki egin, ez, zirko bat erosi, montatu, talde egin, magia hori sortu, ni urtero joaten ez ikustera, eta da magikoa, zorionak, Iker, nuntzode. Amen. Iker, haupa zuek, haupa gure zirkoa, ekain eta hor zabiltzate guztiak. Gure idoloa zarete, gora gure zirkoa, gora euskal zirkoa. Jose Marik egiten duna, Porrotxek egiten duna, hori da, bai dela, inkombustiblea. Horrek bai emozionatzen dula bat. Ikuset, asteburuntan, nola ebilidan, Palestinan alde, komprometitua da, eta ez da, bere lan egingo du, egia da, ze egia dan, gerota zarrago, gerota paiaso hobea izango zela. Eta orduan bat iruditzegu, gaztea, lotxagabean, ez, txoin. Gero lotxagabea zarretan ere izan zaitezke, grazi pixkat, igual gehiagorekin. Eta Jose Mari da, gure referente, gure idolo, ze ez du bakarrik lan egiten da bera da Porrotx, 24 orduz, eta arei deitu, esan guzu, bai. Beratuko du agenda, esan guzu, mira, berandu aiatuko naiz, berandu aiatuko naiz, baina joango naiz. Eta da, hoxe, gizon horrek utziko alu, bai utziko lukela utxunea herri hontan. Horrek bai jakin izan du txikienen gana, baina baita gurasoen gana iristen. Eta gurasoen bihotzetara iristen. Makina da, ez dakit nik, hitz asko ateratzen zaizkit, baina jerga bat ere asmatu du ez, Euskal Herria, dena bizipoza, zeuden gauzak, ez hor zeudenak inditu kanpora, ez loratu ditu, azaleratu ditu, eta la hostia da gizon honek egiten duna. Bai, inungo beharri gabe egiten du, inungo, ez dauken zerren, inoren obligazioik, eta seguro asko diru falteik ere ez, baina hor dago, Porrotxu dalako, eta behar badaki ezin dio Porrotxi hiltzen utzi. Kontxo, haude, referenteak, euskal referenteak badaude, eta, jolin, hori hona da, horretik izatenik kultura eziketa horrek etxetik hasi behar dula. Eta ez, mea ikastola juten da, ikasta eskola juten da, pues jazta, han ikasi ez, hortako daude, hortako daude, matematikak ikusteko, nik erakutsi ezin dizkidan gauza batzu, nik bai bidera ditzake dela gauza batzuetara. Behintzat, erakutsi eta hori jarri eta hortan insistitu. Gure zirkoari dagokionean berriro Iker bakatu, ze asmo hemendik aurrera? Bera, ez dakit nik dekoratu nahi behira jartzen naiz, 2 urtero dekoratuak kanbiatze dugu. Eta hau, hainbeste kostatzitze egun iten, ez dut ja ni, azteza urte betele nagoia pentsatzen, urte 10 nahi, berko benduke zerbait diferentea, ez dut gari bateko zirko tradizional ez duten lona gorri hori jarri, eta igual musikoak goran, eta ez dakiz da. Baina gero, honekin ematen digune jolas hori lehiotan ateratzen da bat bestea, ez dakit, hau nahi gabere ez gendun asmatuko honekin, honi aldaketa batzukin. Orduan ze asmo, ez dakit. Ni zorion txunez goizean jeke eta
Honi behira burua bueltaka hartze zaitenen, txarrerako eta onerako, beti ez da zerbait ateratzen. Eta normalean ez da zerbait ateratzen, baina, badakizu aterako dala, ez? Orduan, eta gauza bera, pentsatzen duen, rekuperatuko diteu, ingenitu numero, osea, 10. urte hurrenan, 10 urte ditan indien numero politenak eta rekuperatu. Claro, baina, zertako inberdo, rekuperatu atxea zertako behiratu behar deure, bai? Oantxe igual, politenian oantxe daude, atorren urten, berdin. Ez dugu, 10. urte hurrena dalako, prez ez da honik, etxa gauza bat, hemen ridikulo itezte batera gar. Eta hori ere eskertuko dute, artista? Bai, presioa fuera presioa, gauza presioekin eta zehazta disfrutatzen. Men disfrutatzen ateratzen, eta ez da ezer gertatzen, numero bat repetitzen bada. Maitzen joteko Iker, hor daukazu kamara, aipatu duzu gurasoak eta nagusitsuak falta direla, zer esango zeniek gure zirkura etortzeko? Etortzeko gure zirkura ondo pasako duelako, barre ingo duelako, sentimentuak hemen barroko dena hemen muitu ingo zeielako, eta hola astin ingo zeielako. Eta esaten duenak, eske guk ez dauka gure umeak hasi dira, hobe, etorri umeri gabe, eta esiri hor lasai, gozatu dira 2 orduz, telefonoa itzaldu, eta disfrutau. Eskerrik asko, Iker. Zuei. Ikari tartetxo bat egitarren. Zuei, nahi zuen arte berriz. Jarraitu gain arte bezala. Bai, izango dugu elkarren berriz. Eskerrik asko. Zuei. Gure aldetik besterik ez, bihar izango gara bueltan betiko orduan eta betiko lekuan. Bitartean gogoratu albisteak eskuragarri dituztuela gure sare sozialetan eta maika.eu satarian. J. Martinaren Eskuburdin abestiarekin utziko zaituztegu. Iluntzor eta bihar arte. Borrato